Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak crossoverren jada 4. egunera. Foru Aldundiko Kultura Departamentuaren partetik eta Kultur Factoryren partetik, eskerrik asko bertaratzeagatik. Dakizuen moduan, gaurko mahai ingurua LGTBIQA kolektiboaren inguruko telesaiak izango ditugu ez izpide. Dakigu moduan kolektibo honek errepresio eta bordizkeria handia jasa izan du historian zehar, eta naiz eta bide oso luzea egin den, basakeri guzti honen kontra, giza eskubidetaz hitz egiten dugun bakoitzeko, konturatzen gara oraindik hastapenetan aurkitzen garela, ez? Zentzu askoetan, azkenean beraien eta guztion eskubideak lapurtuak izan direlako. Lurraldeka ere analizatu ezkero, badakigu beste lurralde batzuetan, ere oraindik eraiak izateko arriskoa dutela, torturak eta atxiloketak jasaten dituztela. Zergatik eta bere edo gure maitasuna debekatuta dagoelako. Hemen ez dugu normaltasun hitza erabiliko, ikusgaitasuna baizik. Normala azkenen zer den sistema honek esaten digu gizon txuri heterosexuala dela. Beraz hori normaltzat hartzen badugu diskriminatorio ere izan daiteke. Beraz, ikusgaitasuna eta aldarrikapenaz hitz egingo dugu. Orduan eta ekoizpen gehiago daude, gai honi lotuta daudenak, sortzaile berak ere kolektiboko parte direnak, eta, beraien erronkak zein pozak plazaratzen dituztena telesaien bitartez. Besteak beste adibidez, Pose, Queer as Folk, Orange is the New Black, Modern Family, Veneno, Goenkale, gaiari lotuta edo zeharkan behintzet kolektiboarekin zerikusia duten gaiak tratatu izan dituzte. Baina telesaiak gai dira, benetan, errealitate hau, ez dakit, estereotipotik haratago erakusteko, plazaratzeko, eta adibidez lesbianismoaren kasuan, lesbianismoa homosexualitatea bezain beste edo tamaina berdinean plazaratzen da, umentzat ere adibidez erreferenteak daude, bereiek ikusten dituzten, telesail, zein bestelako fikziozko produktuetan, eta Euskal Herriari hemen ekoizten aldugu nahiko eta kalitatez eta tamainan. Horretarako moderatzaile bikain badugu, Ilenia Benito dugu gurekin, era berrian, berdintasunerako aholkularian, kazetari bezala lanean dago orain, lanbidez kazetaria delako bera, eta bere barrenean zinezale eta irakurle bat borrokan omen ditu. Eta telesaiak, zinezale horretik nolabaite pixkat lasaitua hartzeko erabiltzen duzu. Losten amaieraren defendatzailea da, Arya Starken taldekoa, eta Buffyren laguna. Hau mesedez, azaldu zazu behar bezala, eskerrik asko denoi etortzeagatik. Ni esker. Maitena, eskerrik asko aurkezpen horrengatik eta eskerrik asko zuei solasaldi honetara etortzeagatik. Lehenik eta behin Gaizka Izagirri agurtu behar duz, bera egon behar zuen eserleku honetan, baino ezin izan du etorri, beraz, hemendikan agur bero bat eta barkamena ere. Ez dut bere lana estropeatu nahi, saiatuko naiz, bera bezain ondo egiten, baina, Maitenak esan bezala, telesaien edo serien generoari buruz hitz egingo dugu arratsalde honetan, eta horretarako hizlari paregabeak ditugu, beraz, ni seguru sentitzen naiz eta gainera oso pozik. Lucia Baskaran lehendabizi agurtu egingo duz, literaturaren mundutik ere badator, eta nigandik gertuago sentitzen dut, naiz eta gaur urruti egon, Cuerpos Malditos, Partir, Eleberrien egilea. Lucia, arratsaldeon, zer modu zaude? Arratsaldeon, oso ondo. Ez dakit mikrofonua ondo dabilen. Ondo entzuten zaio Luciari? Entzuten zaizu. Hola xen? Orain bai. Hola xen. Arratsaldeon, guztioi, oso pozik eta harro. Hemen egoteagatik lehenon komentatu dugu ez. Iaz publiko bezala etorri nintzala, Isabel Calderón eta Lucia Bilmarren hitzaldi batera, eta primeran pasan eban, orduan, gogotxu etorri naiz, eta gainera Aitziber eta Imanolekin, Aitziberri esan diot fana naizela. Eta, hori. Eta ja ondo nesegea juntu.
danak gara Aitziber Garmendiaren fanak, aktorea, sortzailea eta telebistako aurkezlea. Ni arratsalde honetan kareta horren ondoren telesail baten barruan sentitu egin naiz. Antzekoa da Aitziber, zu horretan badakizu. Bai, kareta pilo bat gustatu zait gaina, nire engantxatu nau. Nik egia esan gaizkak deitu zidanean, esan hon, gaizka, ni super gustora joko naiz LGTBien inguruan hitz-egitea, fikzioaren inguruan hitz-egitea, arazo bakarra da, azken aldean oso serie gutxi ikusi ditu dela. Baina. Eta esan zidan, lasai, denbora ematen dizuna ikusi, eta gero horren inguruan ere eztabaidatzeko zuk profesional gisa, aktore gisa ere zerbait izango dizu esateko. Eta pentsatu non, bai, badukat gogoa horren inguruan hausnartzeko. Eta, gainera hemen eseri aurretik gure artean hizketan geundenean ere sortu dira gai pila bat oso mamitsuak eta horren inguruan nik uste gaur eztabaida polita izango dela. Bai, aukera izango eta baita ere zer ikusi nahi dugun edo ze ikasteko ere balioko digu eta horretarako ere badugu Imanol Salaberria sortzailea eta serie zalea. Behintzat gaur serie gehien ikusi dituena seguru bazarela, Imanol. Bueno, ez da besterako, ez. Bai, ongi etorri, zemun zaude. Eskerrik asko, ondo pizkatu urduri, uste dut normala dela. Bai, normala da, bai. Lehendabiziko galdera ekizute, aitorpen batekin hasi nahi genuen, eta Lucia, konta iguzu zein da zuri gustatzen zaizun serie hori, baina, batzutan ez dut esan nahi, ze jendeari ez zaio gustatzen, txarra dela esaten dute, baina zuri gustatu egiten zaizu eta etxean igual eskutuka ikusten duzuna. Bueno, ez da telesail bat, da reality bat. Esan, ai ama. Gustatu ez dakit, fascinatu bai. Osea, mirestutan, neon, nik egia esan da ez dut telebista asko ikusten, baina, konfinatutak, lehenengo konfinamenduan, nik uste denok ginela hor Netflixak ingora eta bera, eta hasi nintzen ikusten gauza bat, heteroaraua ez baldin badakizu zer dan ikusi hori. Da, Love is Blind. Orduan, jendia jutea, emakumeak eta gizonak tanak heterosexualak, noski juten dira emazte edo senarbila. Ez dira ezagutzen eta dazkate zita batzuk, egunero batekin, baina ez duzu ez zarete elkar ikusten, dago pareta bat. Eta ja, astea pasata gero, erabaki behar duzu norekin eskondu bertzean. Eta ikusten duzu zure senarra edo zure emaztea baiezkoa ematen duzunean. Eta da, hitzeiteko modua, dinamikak, da pasada bat. Nik nahon, enun sinisten, baina benetazko jendia da, eta bai. Ostras. Apuntatuta, Gaur bertan ikusi behar. Zer da heteroaraua? Hau. Hauxe da. Vale, oso ongi. Este pues me lo pienso, pizka. Pentsatuko dut, ikusi aldu. Ikusi, bai, nik uste da. Olako pila bat daude gaina, heteroarauan oinarritutakoak, Love Island edo orain hasi da baita ere, 5 neska eta 5 mutil, La isla de las tentaciones, ez? Bada oso heteroarauan oinarritutako reality bat. Ez ikusi. Gara, Imanol telesaiak ikusten ari da eta orduan ez ditu horrelako. Bueno, nik ikusi dut ezerkoi, ikusi dut Drag Race. Drag Race, RuPaul Drag Race. Baina Drag Race oso ona da. Baina bestiak ez. RuPaul ikusi non baita ere. RuPaul ez guai, Bai, nahi gustatu zitzaidan RuPaul. Representing. Aitziber, gauza berriak apuntatu dituzu, baina zein da zuk horrela eskutuan ikusten zuen telesai hori? Bida, ni pentsatzen nahi zen, telesaia, nire guilty pleasure bat da, Luziak esan dunan ari da, beste reality bat. Baina, kuriosoa da, zenbat reality daude eta zenbat badakit normalitza ez dela erabiliar maitena, baina hainbestea normal dago mundun. Reality hori da first dates, eta apaltzekotan askotan jartzen dut. Baina, beida, gauza bat positibo atera behar diot, eta da, klase guztitako parejak ikusi daitezkela bertan afaltzen, eta heteroaraua apurtzen dun saio bat badala. Ez nau bat ere harro hori ikusi izanaz, hori ere esan behar dut, konfesatuko dut, baina, derrepente ikusten juzu mai batean,
oso elizkoiak dien boxeko bi militante azaltzen, eta beste mai batean bi drag edo bi mutil, edo neska bisexual bat eta beste mutil bat. Orduan, bueno, horrek pixka bat atentzioa erakartzen dit. Baina joango zinateke? Ez da atzeak are, osea, inoiz enaiz reality batera jungo, baina pixkat txirrisko batetik behiratzea arrimatuko nintzen. Aber nola itzen duten. Adibidez hori, kuadro bada first date, baina bai, niretzat iruditzen zait garrantzitsua hori hor egotia. Hau da, jende pilo bat ikusten du. Bai. Hori, eta hor, sexualidade desberdinak, gorputz desberdinak, klase desberdinak, desberdineko jendia egotia, izu, era como Rocito bezala, Rocito nik ez dut sekula ikusiko, baina tipa bat maltratuari buruz hitz egiten en prime time, ostra, bere garrantzia dauka ere, ez? Bai. Horrei buruz ere hitz egingo dugu, errealitatea, fikzioa eta zeinen beharrezkoa den, baina Imanol, zure guilty pleasure ez dizugu galdetuko, baina bai zein da ikusi dezun azkeneko telesaia edo, zure guilty pleasure, esan nahi da ez du esan, Esan dut, ja. Vale. A ber, ikusi doan azkenekoa, bueno, gaizkeri The Mandalorian jarri nion, baina egia da, hau egandetik aldatu dela, eta ikusi dut Feel Good eta It's a Sin. Eta, bueno, pues, en el tema. Claro, etxeko lanak egin da. Bai, etxeko lanak egin da. Zeinen ondo. Vale, etxeko lanekin jarraituta, bueno, zuen iritzia ezagutu nahi dugu noski, baina datuak ere badaude, eta hau da, gaizkak emandako datuak eta komentatu egingo ditugu. Berak dio, Glad Behatoki Ipar-Amerikarrak 2019-2020ko datuak argitaratu berri ditu. Estatu Batuetako telesaietan, gehiak, lesbianak, bisexualak, trans edo queerrak diren ohiko pertsonaien kopurua. Zera dio, 9,1 LGTBIQ kolektibokoak izan direla aurten, eta aurreko urtean 10,2 izan zen. Aitzakia COVID-19. Noski, gaur egun edozertarako aitzakia. Aitzakia da ez ze beste pertsonaientzat ez da aitzakia izan. Nola ikuste duzute zuek? Aitzakia balima da oso ridikuloa da aitzaki bezala. Ez dakit arrazoian uneango dan, baina aitzaki bezala. Patriarkatuaren aitzakiak oso kutreak direla beti, ez? Orduan, edozein aitzakia balio du heterosexualitatearen kanpo egiten, hori ukatzeko, orduan oso kutrea iruditzen zait. Ez daka inungo zentzurik, eta da pixkat feminismoan bezalakin da. Oain ez da tokatzen krisi bat daolako, oain ez da tokatzen COVID-a daolako, oain ez da tokatzen beste lehentasun batzuk daude, ez? Beti diaolako aitzakiak. Nik uste dut baztergarri espektroan daudela oraindik, nik entzuten dut askotan, en plan, pertsona marginalak dirala, pertsona marginarak garela, kolektibo marginal bat garela. Osea, pentsatu behar da, agian zeinek marginatzen gaituen, ez da? Solo primero. Baina gure artean ere, sorkuntzan askotan marginatzen dugu konturatu gabe, ni entzun da nau laneko bilera batean sortze maila nahi ginela, fikzio baten kasuan, eta hemen igual ondo legoke bikote homosexual bat sartuko bagenu, ez? Ja. Hemen sartuko dugu, beraz guaia gehan, eta ez da hori, osea da, sartuko bagenu, ez? Existentzia normal bat begiratzea bakarrik da, baina bai. Bai, ez kumplir bain, ez da? Bai. Hori da, edo feminismoarekin bezala gertatzen da, martxoan bakarrik, ez? Ba, hemen, baita ere, momentu honetan igual sartu behar da. Hori ikusi egiten da, orduan. Aitzakia COVID-19, bueno, COVID-19a leno ez egon, eta gutxi gora bera hor ginen, ez? Datuak, bueno, 9,9, 9,10, alde handirik ere ez dago. Hau interesgarria da, ze gero, Gladen txostenean ere esaten dute 18 urtetik 34 urtetara dagoen pertsonak estatu batuetan 9,2 identifikitzen direla LGTB bezala, 9,2. Eta gero serieetan bakarrik 10 da, eta oain gutxiago. Orduan ez, ostia, 9,2 da poblazioaren un cuarto. Bai, asko da. Bai. Orduan, hori kontutan izan behar da. Eta azkenean, nabarmengarria da nola sartzen diran, hori, parece, dirudi, eta jendea pentsatzen du, sartzen ari diala con calzador. Claro. Baina ez da, hola.
Insistimos. Bai. Baina fikzioaren munduan, Claro. kasi, bai, invisibilidade hori eman zaigu. Ja, emakumea oso gutxi ikusia bali dago fikzioaren munduan gizonarekin alderatuta. Bai. Baina LGTBIQ kolektiboa gelditzen da. Baztergarriak. Claro. Aldaketa ere ikusi nahi dugu, ze egia da, aldatu egin garela eta aldatzen ari direla telesaiak. 80. hamarkadara arte gutxi gora bera, LGTBIQ kolektiboaren presentzia anekdotikoa zen, eta estereotipoak ere komentatuko ditugu zenolako pertsonaiak, baina, igual, gure entzule edo ikusleen artean gogoratuko dute, Buffy, Cazavampiros telesail horretan, Imanolek ez du ikusi. Ez barkatu. Eta hori ez diot barkatuko. Ja, badakit. Nola ez zutela Ikusiko txekolana. Bakarrik nago eszenatoki honetan. Eta publikoan, bakarrik nago ere? Ez dezute Buffy ikusi? Bai. Bale, eskerrak. Eta Ellen DeGeneresen telesai horretan baita ere oso naiza ez ikusi, ezagutuko dezute, oso famatu egin zen. Egia da, erreferenteak behar direla, ez? Noski. Horretan. Hor ikusi zute gakoa daola, ez hainbeste, sartu behar da, baizik eta erreferenteak izan. Bai, Claro. batez ere Ellen DeGeneres, Ellen DeGeneres ez da lesbiana normatibo bat, hau da, hetero, tipa butch da, oso rubia da, eta begi urrina ditu, eta oso amerikana da, baina gila da ez dala hetero normatiboa. Eta bai, esker referentiak, dago idazle bat ez dakit ezagutzen duzuen, seguru baietz, Tximamandan gozea ditzie, honen inguruan dauka hitzaldi bat oso politxa, izena du El peligro de la historia única. Eta bera kontatzen du, bera Afrikarra da, eta bera nola hasi izan, irakurtzen zitu eskuragai ziren liburuak, ziren hori, txurien historioak, txurien eleberriak, eta karo, berak ez zekien zertzan elurra, eta zertzan porritx, eta zer. Eta, karo, pentsatzen zuen horrek eramaten zaitu, pentsatzea zure historia ez du da balio. Zergatik idatziko dut nire historioa, honen ez baldin badakarat erreferente bat, ez? Eta, bai, oso argi daukat erreferentiak direla, naiz eta mainstreamak esan, igual dit. Umiak, ez dakarrek umiak, baina batez ere umiak erreferenteak behar dituzte, bai. Errealitatera pegatuta daudenak ere, ez? Komentatugun bezala, pertsonaien zerrenda luze bat dugu, eta hori ikusi ezakegu Imanol ere, nola aldatu diren pertsonai horiek, behintzat, beraien perfila aldatzen joan da, eta eskerrak. Bai, aldatu da. Ni, 80 markadako seriak ez ditut ikusi, barkatu. Nire gurasoak ez didaten usten telebista ikusten. Bai, oso gutxi, baina, pixka bat baina ez. Oain zauden la revancha? Hago la revancha, claro. Soy la revancha. Eta, orduan, anekdota bat daukat, berez, nik nire gurasoak ohera joten zirenean, nik jaikitzen nintzen izkutuan eta telebista pizten nuen, oskuraz, nire, saloian, eta, ni 14 urte 15 nezkan, eta llegué a Queer as Folk. 4, claro. 4 botatzen zuten, gaualdean, eta, hor ni de repente digo, hostia, zer aldatu da. Me estoy poniendo cachondo, básicamente. Fikzioak, pentsatze eragin duen fikzioak, eh? Claro, niretzako hori zan. Zer desenkadenatzen da. Claro, ni nengoen en plan, hostia, gertatzen nahi da. Me hace cuestionarme la sexualidad. Eta gero, problematika bat dago, para el tema referentes, hostia, es fuerte, eh? Azkenean, Queer as Folk da oso sexualizatua, festa, drogak, pertsonai lesbiokoak oso txarrak horitzen dugu, eta, karo, ni nengo nola, gero, estatu batuetakoak, eta ni nengo hemen Donostian, esaten, esa es mi gente, hostia. Ja. Qué miedo, benetan. Eta, karo, esatu ez, ostras, eta lagun batek esaten zidan, Dionesera joango geha, eta nik, no, que esto, ¿cómo tiene que ser? Si es como eso, yo no quiero, claro. Eta hori.
Orduan oso garrantzitsua da referenteak izatea. Azkenean, batek bat baldin badaukazu, es peligrosillo. Claro, mundua deskubritzeko ere balio dute telesaiak, ez? Claro, Eta gaztetan gainera imaginatu, ez? Total. Zer ikusi dugu gaztetan. Hori bai dela ezkutatzeko historioa, ez? Hori bai dela guilty pleasure, bai. Total, danaztan guilty pleasure. Dena. Orain, zeri hori komentatu dezula, Imanol ez dakit LGTBIQ kolektiboa edo horrelako historioak ardatzartuta dituzten telesaiak, gero eta gehiago ikusi dugu, estreinatzen dira, zeintzuk komendatuko zen dituzkete, zeintzuk ikusi dituzute, edo behintzat entzunda eta zuen zerrendan apuntatuta, hau laster ikusi behar dut. Vale. A ver, nik apuntatu daukat hemen Looking. Looking, en realidad, da gehiak dira. San Franciscon bizi dira, 4-5 egun gehiak dira. Eta pizkat Girls motatako serie bat, orduan bere eguneroko arazoak kontatzen dituzte, eta ez da melodrama izugarrizkoa, iesak beharrezkoa da, baina ez da, niretzako da bizka como hostiak alibio, no? Orduan nik hori, eta gero dauka estena, sexu estena oso interesgarri bat, nire motatako korputz bat agertzen dana, bere esplizitoa, eta hori eskertu nuen. Bai, ez dira ikusten. Apuntatuta. Bai. Azue, neskak? Uste eta aurreneko serietako bat gaiarekin lotuta izan zela The L Word, eta enaiz oso ondo gogoratzen, baina badakit nolabaiteko askatasun sentsazioa eman zidala hori ikusteak. Nolabait ikusgarri egiten zen gaia eta, ikusteak pantaiaren bestaldean ni lasaitu egin nindun. Askeago sentitu nintzen pixkat hori ikustean. Horregatik iruditzait fikzioa oso importante dela. Askotan uste duguna baino karga handiagoa daukalako. Eta gainontzean, orain dela urte bete edo ikusi nun espezial, dela garun paralisi txiki bat daukan mutil homosexual baten historia, eta asko gustatu zitzaidan nola zeon kontatuta ze sinpletasunetik, gero egia da momentu askotan, topiko askotan eroitzen dela, seria asko bezala, baina, izan zen zerbait asko goxatu nuna zentzu hortan. Zein ongi. Ni konfinamenduan ere Feel Good ikusi neban, sortzailea eta aktoria eta uste zuzendaria pertsona berdina da. Bere bizitzan stand-up komedi iten du, monologak iten ditu, eta bi tipen arteko harreman bat, baina ez da horri buruz, hori bakarrik da, adikzioari buruz da berez. Eta asko gustatu zitzaidan, eske pila bat nabaritzen da zuzendariaren begira da. Asko nabaritzen da, tipo batek zuzendaria baldin bada edo tipa bat bere historia kontatzen oso desberdina da. Oain dela hilabete batzuk, Akelarre pelikula ikustea da nintzen, eta nire buruan hain basua zeon nivela, hain beldur nintzen, ze demontre inbertzuten historio horrekin, gaina ikusita zuzendaria tipo bat zala, nigatean nintzen zinetik oso tranquil eta oso pozik, ze politxa. Eta June Fernandezek, oain dela aste bete holan, argitaratu zuen kritika bat Pikara magazinen esaten notatzen dela pilo bat, zuzendaria tipo bat dela, sorginak edo neskak erabat sexualizatuak daudela, eta bar. Eta hor kontratu nintzen, me lo han metido doblada, tío. Nik pentsatzen eban, ni feminista naiz, eta pentsatzen eban argian nintzen, baina hain basua dago nivela, edozein gauza ontzat hartzen dugu, ez? Justu orain komentatu dezula, sortzaileen inguruan ere hitz egin behar dugu, ze telesaileen atzean ez daude bakarrik aktoreak, bai, pantailan ikusi ditugu, baina sortzaileak daude horren atzetik, baino lehendabizi zuen lanetan, hiruak nolabait sortzaileak zarete, telesaileak balio zaizue, zuk esauzu orain, askatasuna sentitu nuen, ezakit, idazterakoan, inspirazioa, ezakit, telesaileak erabiltzen dituzute zuen lanean? Eragina dute? Bai, karo, noski, azkenean telesaileak zinema dira.
eta zinema bezala hizkuntza hori erabiltzen dute. Orduan bai, eta gero serietan badago aukera pertsonaien garapena pixkat gehiago lantzeko, orduan hori nabarmentzen da. Bai. Eta sortzaileen begirada horrela Lucia komentatzen zuen bezala, baita ere, zehose badu barrenean, ez? Inspirazio iturri da askotan, ez? Zuk zerbait ikusten duzu, nolabait, nutritzen zaitxulako eta hortik ere badatorrelako zure inspirazio iturria, eta beste askotan jakiteko zer ez duzu nahi edo nun ikusten duzun akatsa, eta kasu honetan, bai, gizonezko batek zuzendutako telesaietan edo filmeetan beti prioritate handiko ematen zaio edo ia gehienetan edertasunari adibidez, eta ni bada gauzat oso esklabu sentierazten nauna, edertasuna erakutsi behar horrek, edo edertasuna gaina normalean gaztetasunarekin lotzen da, akats ikaragarri iruditzen zait, eta nik uste nuen, bai, oain komentatzen eginela, emakumeari asko eragiten dion, marka bat da, baina Imanolek esan du, bea ere, derrepente, identifikatuta ikusten dela, ez? Bere moduko gorputz bat ikusten duenean, da esaten duenean, ostras, bazan garaia. Esan nahi dut, igual ez da bakarrik emakumeen kontua, ni emakume eta feminista bezala erosotuago sentitzen naiz edertasun esklabutza horrekin, baina igual begirada zabaldu beharko litzateke, eta zu komentatzen zenuen, personaje gehiak beti diala oso guapoak, oso gelsiak, oso... Eta orduan, hor bada, esklabutza bat eta ez dakit oso ondo nundik egin dezakegun kontraerasoa zentzu hortan. Beste zer egiten? Claro, inklusio horren apustua egiten duten sortzaileak behintzat zuen inguruan nabaritzen dituzute, ezagutzen dituzute. Inguruan? Bueno. Next. Pasa bala. Nik fikzio horik, nik telebistan lan egin duten kasuetan, saiatzen naiz sortzen ditudan pertsonaiak askotan itxusiak izan daitezen. Iruditzen ditelako publikoa ere reedukatuin behar dela, ohitu behar dela pertsonai itxusiak ikusten ere, batez ere emakumeak, eta batez ere komedian. Beti ezi gaituztelako, azken fina fikzioa realidadearen espilu bada askotan, eta beti ezi gaituzte, beti txukun, beti formal, beti eder eta beti gazte egotera, eta beti gizonezkoen zerbitzura komediaren kasuan, txistea zerbitzen. Eta, nire borroka partikularra kasu honetan ez dut fikziorik egiten noain, beste programa batean nago, baina borroka partikularra fikziozko pertsonai horiek esketxetarako sortzen ditudanean da, beste emakume klase bat ikus dezala jendeak, ez? Emakume itxusia, konplejurik gabea, bere buruaz barra egiten dakiena eta komedia egiten duna, ez dela inorren musa, ez da inorren inspirazioa, sortzeko gaitasuna daukagu, eta azken finean hori da erakutsi nahi dana. Totalmente. Orain txalotuko nuke. Momentu da. Komedia komentatzen dezula, Lucia komentatu dugu, ez? Eskerrak Isa eta Lucia bezalako emakumeak existitzen diala komedian, eta justu horren alde burruka egiten dutela, ez? Bai, eta gainera iaz, hemen aipatu zuten gauz oso interesgarri bat, eurek etorritzean telesaiak eta feminismoaren inguruan hitz egitea. Eta esan zuten, jalen hor dago, ez? Bai, igual laguntza eskatuko dizute. Isabelek esan zuten, feminismoa moda bat bilakatu dela, eta, serieetan eta notatzen dela, hori errepresentazioan, eta bar. Baina hori bukatu ingo dela. Bukatu ingo dela, eta ja, eurek hasi zirela ikusten, ja atzeaka. Zijoazen berriro. Berriro seriak egingo dugula beste pauso bat atzera. Hola izan zen, ez? Holako zoze? Bai, eske ni horrekin gehatu nintzen, ni oso flipatuta gehatu nintzen, porque ni petxatzen nun Jose ondo, porque bain telesaiak, ez dakit, representazio asko zabalagoa dute, baina holako zoze aso zartzen. Atzera egingo da? Bai, feminismoaren moda bukatzen danean, que se acabó lo que se daba de representatividad y no sé qué. A ver, claro, es que Isabel batez ere serie pilo bat ikusten ditu, zine pilo bat ikusten du, eta berak hori ikusten zula.
nik ez pentsatu nahi dut, baina, bueno, ez dakitze... Gustatuko litzake pentsatzea homogenezatu egingo dela. Orduan, ez da hain nabarmena izango, no se va a sentir tanto con calzador, baina horre egongo garela. Danak. Bai. Espero du baiet. Espero dut, bai. Y si no, pues berriz egingo dugu. Berriz egingo dugu. Berriz borrokara. Hombre. Hori da bai, etorkizuna ez dakigu nolako izango den, baina iraultza transfeminista izango da, Hombre. edo ez da izango Lucia. Bai, ezta? noski. Adostu zaudet, ezta? Bai. Sortzaile buruzari garela, Gaizka komentatzen zigun inklusioaren aldeko apustua egiten dutenak beti berdinak direla. Eta 4 komentatzen ditu Greg Berlanti, Lena White, Ryan Murphy eta Shonda Rhimes ultra ezaguna. Next egin dugu eta pasapalabra moduko bat, baina zergatik ez dira sortzaile gehiago animatzen? Zer gertatzen da? Nik uste dut, bizitzak berak erronka bat daukala LGTB pertsonentzat. Orduan ez da berbera, beti esaten dago, baina ez da berbera gizon cis hetero bat jaiotzea, emakume beltz eta lesbiana bat dirudunak izan arren biak. Eta orduan, eskalada, Hollywoodera, Hollywood buruz hitz egiten egia. Hollywoodera iristeko ez da bide berdina. Orduan, azkenean, iristen diranak, imaginatzen gutxi dirala, badira, gutxi dira, eta imaginatzen dut gero ere, beraien, espero dut eta imaginatzen dut, irresponsabilitate bat sentitzen dutela. Una vez que están ahí, en plan, de representar. Orduan, karo, sartzen dute, eta sartzen dute. Eta horregatik dira, gehienak egiten dutenak, imaginatzen dut, ez dakit. Eta gero honen, zein dakadirua gizontxuriak, heterosexualak, orduan, niretzat ez diala animatzen. Sortzaile LGTBQ piloa da, ez dakat los medios importantea dena. Bai. Eta fikzioan ikusten duguna orduan errealitatearen isla da, edo momentuz oso fikzioa? Edo izan behar du, baita ere. Zer uste zute? Ez que, ni ados bat nator, fikzioa errealitatearen islada da eta islada izan behar du, baina nik uste fikzioa daukala botere bat, dela beste errealitate bat imaginatzeko boterea eta Aitziberri komentatzen zuna publikoa ere edukatu behar dela eta beste mundu bat imaginatu dezakegula eta hori oso potentea da, ez? Fikziotik egitea, nik uste. Bai, Bai, fikzioa ere hizkuntza da, ez da tresna bat da, eta lo que no se nombra no existe. Hori da. Eta hori ere gertatzen da, ez? Bai, beharrezkoa da, nombratzea, por supuesto. Gaina, segunda ze pertsonei laguntzen dio baita ere pixka bat kokatzen. Nik gogatzen naiz, nire amonari esan nionean, neska neukala, momentu hortan goinkalen zeuden nekan eta naroa edo, krezuan hau. Pues netzako salvazioa izan zazion, amona, goinkaleko nekan eta naroa bezala, ni. Bitxu ze errex. Zepa lagundu digun Claro, goinkale, claro. Está infravalorado. Egia da. Beste sortzaile bat komentatzen du ere Gaizka Russell T. Davis, zen gainera, orain duela gutxi, hitza zin estreinatu du imalozuk ikusi dezula. Zaki, ze iruditu zaizu gaiaren inguruan, gustatu egin zaizu behintzat telesaia? Edo zer? Nahiko kritikoa naiz ni. Bai, aurrera. Hasiko naiz esaten, nik uste dut bi publiko mota daudela. LGTB publikoa eta publiko heterosexuala. LGTB publikoa ikusi dugu behin eta berri iesari buruzko gauzak. Tenemos la conciencia, ikusi dugu, bizitzen dugu, bizi dute, oraindik biziri daude askok. Eta orduan, nik uste dut, badaudela serie batzuk egin behar dirala beste publikoarentzako, publiko heterosexualentzako. Beraiek sortu dute konfliktua, orduan beraiek ikusi behar dute. Orduan, nik ikusten dut itzazin eta nago como... Berriro. ¿Por qué me los matas, tío? No me los mates, nada. Claro. Joe, tío. Zoriontasunatik, ez? Jende homosexuala eta zoriontsu, mesedez, eta ez dira hiltzen, eta ez dakate iesa, eta fikzio horiek ere oso beharrezkoak dira. Claro, eta gero, pertsonaiak dira, nahiko estereotipatu daude,
Gero, egia esan, seria bi emakumei buruz da, Bai. que son una cuidadora y una bruja, eta orduan da, pizkat, como, ostia, tío, ze gertaz daizu, te has hecho viejo, tío, no hagas más. No hagas, ze kukumber, berak egin zuen ere kukumber banana tofu, eta egin zuen ere Queer as Folk UK. Eta, karo, izan zen, pues, bueno, un pelotazo. Irautza bai. Claro, baina hain egin duzu hau. Bueno, eta jendeari asko gustatzen zaio, Osa, igual estoy cagándola muchísimo. Ez ikusi baina ikusi nahi duzu baina. Nahi gustatu zait, baina zuk esaten duzuna ikusten dut. Bai, ez da? Bai, da hala, drama oso potente bat, eta gainera gai bat, ja, da hola, nik ulertzen dut. Jendea egotea ja, bueno, jazta. Sensatzioa da, egiten dituztela serie hauek guretzako. Ja. Baina gu, eske, tio, guri gustatuko litzaiguke ikustea jendia bizitza normal bat izaten, ez da? Bai, eta maite mintzen, eta... Arrunt. Erronka jarri digu maitenak, normal ez esatea. Bai, eta, eske ez dakit, eta ez dudana ikusi nahi da Pink washing. Ez da, hau ez da, guri bizitzan nabarmentzen dugu, obviamente. Eta kondizionatzen gaitu eta definitzen gaitu. Baina ez da guri bizitza definitzen duen guztia. Orduan ja pizka nekagarria da, orduan que lo vean los demás, coño. Bai, arrazoi. Horretan, tramak ez dira igual gehiegi aldatu LGTBIQ kolektiboko pertsonak oraindikan beraien trama hori da? Bakarrik edo? Gehiena, Gehiena, bai. Gehiena. Hor, lesbianak oain erronka daukate horrendik ere, ez dira ateratzen asko. Hori da, beste galdera bazen, Imanol, egia da gizon homosexualak bai ikusten ditugula telesaietan, edo, bueno, ez dakit, baina zegetatzen da lesbianak, trans pertsonak, queer, bisexualak, ez dakit, orain uste dut duela gutxi Gambito de Damarekin hasi dira, bisexuala zen, eta, bueno, sorpresa hartu dute orduan. Zer gertatzen da, zergatik ez dira azaltzen? Ez dakit, eske egia da gehiak ikusgarritasun gehiago doketela, lesbianak edo bisexualak edo transak baino. Nahi Gambito de Dama ikusi nuen adibidez horrek positiboki eman zian atentzioa, ze esaten nuen, ostra, ze ondo kontatuta gaina, ze, bueno, seria bea oso fina da, ez? Orduan, etze honez besterik gabe kontatuta. Oso fin kontatuta, baina fokua ere gehiegi hor jarri gabe. Etzan esaten, hau bisexuala da, eta niri hoi gustatzen zait serie batean, osea, gaia bera ez danean LGTBIQ, osea, historian integratuta dijoanean, ez? Ni kanpoa joten izen afaltzean ere laun kuadriarekin ez naiz joten esaten. Hau heterosexuala da, hau bisexuala da, eske, jazta, lagun artean gaude eta historiak kontatzen egitea. Eta serietan hori eskertzen dut, eta Gambito de Daman hori adibidez asko gustatu zitzaidan. Eta lesbianen kasuan gogoratzen naiz lehenengo personaje lesbianak uste ikusi nitula, oain gogoratu naiz, Friendsen gogoratzen zate Rosen, Andrea, dibortziatzen zian beste neska bat ezagutzezulako. Eta zien bi personaje, eskezu oso gazteaztea, kabroia. Ez dut ikusi. Ai, amai, badol. Ja, fatal. ¿Qué hago aquí? Oso txarto zartu da, Bai. Oso gaizki zartu da, serio horrezak, lasai. No la veo. Lasai, bai. Osa, iten dute komentario batzuk, homofobok, flipas, bai. Ja. Baina zu hor Friends telesaian ikusi zenituen lehendabiziko aldiz, ez? Bai, ja atentzioa mantziaten esan, ala, eta hau, eta gaina irutzeit humore oso finakin lantzen ziala, bueno, eskat Friendseko humorea ere ezan hain ziztakorra momentu askotan, baina gero hain erreixe eramaten zen, eta kapitulo batean eta bestean erreferentzia egiten zitzaion gaina horri. Horrekin hain gogoratu nahi adibidez. Zuk, Lucia, ere sentsazio hori baduzu, zon homosexualak bai, baina... Bai, baina hori, homosexualidadaren barruan ikusten botere harremanak ere badaudela, eta beti gizona dira, nahiz eta gehiak izan gizona dira, ez? Eta, bueno, notatzen da, bai, noski. Nik lehenengo bikote lesbiana ikusi nuen seria izan zen Hospital Central. Hospital Central, Maka eta ez dakit zein ziren. Hoixe, bai. Da, que eskema bat egin da.
Bai. Eta bai, lesbianak gutxi ikusi ditut, eta gainera, ba hori, Butch, ez? Feel Good serie hau, ba hori, niri atentzioa ditzen zidan, ze tipa Butch zan, eta ez, bueno, Butch itxuraz, eta gero ez binarioa bezala, bere burua aurkeztezun ez binarioa bezala. Eta nabaritzen da. Bai, nabaritzen, gioietan, eszenetan, nola, ba, gorputzak ere nola, bai, nola agertzen dira pantailan, ba, nabaritzen da, bai. Eta gure inguruan begiratuta Euskal telesaietan, bueno, Aitziber komentatu duzu Goenkale, baina horrelako besterik ezagutzen handituzute. Nik ez dut ikusten edo, baina esan diate guazenen bada, hola gazte bat. Horren inguruko referentzia egiten den personairik edo. Eta, karo, guazen umeek eta gaztetxo ikusten dute, orduan, gizarte osasuntxu bat hortik eraiki behar da, generazio berrienetatik, umeetatik eta gazteetatik. Hor ondo azten bali magia, igual, etorkizunean eukiko dugu esperantza txikiren bat. Orduan, bueno, gauza hiek ondo datorkigu. Nik ez nun gogoratzen, baino, bai, gaizkaren jarraitzaile batek esaten zion Goenkalen emakume trans baten historioa kontatu zutela, Erika. Nik ez dut gogoratzen, baina batek esan zuen kontatu egin zela, beraz, hor ere Goenkale berriz ere erreferente izan genu, baina egia da beti kanpora begiratu behar dugula, ez? Momentuz, edo hor direla, baina Imanol, orain beste aukera bat emango dizut, kritiko izateko, naizta izan, pues hori, telesaiak, ez? Pues Friends telesaian azaltzen zia, pues bi emakume, lesbiana, bueno, baina telesail guztiak ez dira eredugarriak. Naizta LGTBIQ pluseko pertsona bat azaldu edo trama bat izan, ez dute zertan eredugarriak izan behar. Horrelakoak ere ikusi dituzute eta ordenagailua edo telebista itzaltzeko gogo izan danak. Osa, bueno, a ver, baina osa, nik aipatu ditut Glee eta Queer as Folken lesbiana. Zergatik, konta Osa, Glee adibidez, a ver, Glee, osea, ezin, osea, amo, vale? Asko, gustatzen zitzaidan Glee, vale? Osea, eso es guilty pleasure bien grande. Baina, bueno, baina egia da, Kurt Hamel dela pertsona gehia da oso estereotipatuta. Eta, claro, azkenean, pues, a ver, uneko bi identifikatzen baldin baria, ondo, baina normal egiten baldin bada hortatik, pues, eske, pixkat, azkenean jendea, bueno, a ver, eske, horrekin konfliktua daukaz, esaten dena, azkenean jendea pentsatuko du hau dela, bueno, cuidao, yo mismo. Zera, azkenean, ez daigu importa, ez da? Osa, beraien responsabilitatea da, zer pentsatzen duten. Baina bai, Glee da pixka hori. Eta gero Queer as Folken lesbianak, osa, bueno, beti haserre, beti de broncas, bat, osa, betetzen zituzten estereotipo hau de una es más masculina, una es más femenina, ez hau asko gertatzen da, gehietan, lesbianetan, asko, beti, esta dikotomia, esta polaridad, egon behar da. Si no, igual, jendeak ez dakit, burua ez da jatuko dira, bai. Eta gero, pues, gertatzen da gauza bat Gleen, aprobetxatuko eta esateko, nik nago pixkat kezkatuta nola representatzen diren gehi gazte askoren historioa ikastolan bereziki daukate askotan abusadore bat izkutuan gaia dana ere, eta gero, por algún motivo del señor, liatzen dira, erlazio bat daukate, orduan berez, biktima eta abusadorea erlazio bat daukate, eta hau gertatzen da... Sex Education. Sex Education, It's a Sin, Euphoria, Shameless, osea, y sigue la rueda. Merlin ere gertatzen zanantzeko zerbait, bai. Osea, abusadorea azkenean, gehi umearen responsabilitatea da abusadorea salbatzea, se ikusten da horrela pixka bat, como El Salvador, le ha hecho ver la verdad, la ha sacado del armario, o sea, como si viera, Mercedes, Eta hori, pues, gertatzen da Gleen eta nahiko kezkagarria da, egia esan.
Naiz eta telesail hauek ez ikusi nola ikusi zuten, Imanolek komentatzen duena. Ni Sex Education ikusi dut eta asko gustatu zaite Imanolek aipatu duna, zen nik nire heterosexualitateatik, Sex Education daude bi pertsona, bi gazte gehidianak, eta bat bere sexualitateakin nahiko gustora dago, armairutik kanpo, eta ez dakiz, eta beste bat da, Imanolek esaten duena, abusadore bat, eta ez du onartu nahi homosexuala dela, eta liatzen dira. Eta, karo, nire ikuspuntua zan, badia bi errealitate, bat kanpuan eta onartuta, eta beste errealitatea dela, ez diot inorriz esango, eta ez dakitze, netzat zan, bi errealitate, baina bai egia da, narratiba hori, bai arriskutsua dela. Osa, hau gertatzen da, ni egon nintzen armalbian zagoen gizon batekin, mutil batekin, baina ez zan nire abusadorea. Ja. No me hacía bullying. Ja. Hor ikusten dut problematika, egia esan. Ja, karo. Bada problematika. Bai, batez ere, hainbeste errepikatzen baldin bada, ostras, bai. Tengo aquí apuntadas 5. Ja, majo. Es que ya badira, Bai, gustazko dira, bai. Eta Sex Education aipatu ez zutela, gazteen ikuspuntua islatzea ere garrantzitsua da, ez? Bai. Horrelako referenteak ere behar dituzte. Eta beharrezkoa, bai, ni egia da Sex Education ikusita, Luziak esan duna ez neuken irakurketa hori egin da, bi pertsonaia hauen kasuan, eta irakurketa interesgarri bezain gordina da baita ere, zizatea, ostras, zergatik gertatzen dago eta ez da behin, ez da bitan, gehiotan da, orduan. Eta bai, gazteen kasuan oso garrantzitsua da, ondo ezitzea, ez bakarrik sexualitatean, baina, kasu honetan, bai, sexualitatea sano bat izan dezaten, baita ere, eta badakit ez daukada zer ikusirik honekin, baina duela gutxi pornoaren inguruan ere eztabaida handia sortu da, eta preokupantea da, ze konsumetzen duten gure gazteek, eta nondik ikasten duten, eta ze jotzen duten normaltzat. Orduan, eske lan handia dago, eta iruditzait fikzioak, seriek, hor ondo inezkeo, eragin handia izan dezaketela. Bai, ni, ados nago, bat natorra Aitziberrekin, baina bai egia da, bai gazteen ikuspegia eta gazteak erreferentiak eukitzea oso garrantzitsua dela, baina nik faltan botatzen dudana da jende heldua egotia ere, bai. Jende heldua, gorputz desberdinak, jende, bai, itxusiak, lehen esan dezuna, ez? Beti gaude pixkat, nik ustez beti gaudela hor gaztea, baina, baina, jode, emakume zarrak telebista pila bat ikusten dute. Eta eurek ere representatutak egon berdia, ez da? Claro, bai, liburuetan erantzunak bilatzen ditugu eta telesaietan ere, zergatik ez? Eta gure burua nolabait hor islatuta ikusi nahi dugu, ez da? Bai, claro, por supuesto. Eta gero, gero ere umeak. Claro. Umeentzako ere gauzak egin behar dira. Badaude, nik hemen, puntatu dute, hitz egin behar zenon, sortzaile gazteak ere, ez da? Beharrezkoak direla. Beraien papera behintzat zein den. Claro. Nik hemen apuntatu ditut gazte 30, nik gazte pentsatu nahi dut garela. Gaztea gara. Eskerrik asko. Orduan nahi daukat, adibidez, Rebecca Sugar, Steven Universe egin zuen, eta Steven Universe da animazio serie bat, pertsonai lesbiko bat daukana, eta protagonista da. Eta gero ere Julia Pott egin zuen Summer Camp Island, eta Summer Camp Island da benetan, la cosa más queer y bonita del mundo. Eta umeentzat da, benetan, bai, zoragarria da, kuarentenan una y otra vez, ¿sabes? Eta umeentzako dago. Bai, umeentzako da, eta adibidez, ez dakit, dago fantasma bat, bere gurasoak bi mutil dirala. Pertsonai bat ez binarioa da. Daude alienígena batzuk eskontzen diranak, eta bi mutil dira. Bueno, mutil, son animales, baina bai, orduan, hori oso interesgarria da, eta gazteak egin dute hori. Gazteek egin dute. Orduan, ikuspuntua garrantzitsua da.
oso gazte bat emazera kontuz. Ze gauza batzuk ez dituzu landu oraindik, ere. Bai, Claro. claro. Baina bere ikuspuntua ez, hor egotea mai gainean, ze, bueno, komentatu duzu bezala, akelarra ikusozu, gizonezko batek zuzendu du eta bere ikuspuntua nabaritzen da, pues, gazteena ere Claro. nabaritu daria, Bai, ez? bai. Baina aukera hori batzutan ere zaila izaten da, baita ere kolektiboko pertsonak sortzaile izatea, ez? Eta hori ere garrantzitsua da, ze bere errealitatea, bere begirada hori islatu dezakete, horrelakoak Hori da. ere behar dira eta ze zaila dena ailegatzea, ez? Hori da, bai. Bai. Zaila da, bueno, badakigu. Bestela ben ez gendeke. Claro, eta aktoren kasuan aitziora adibidez, trans dian pertsona asko komentatzen dute, askotan telesaietan bakarrik kontratatzen dituztela kriminalen lana egiteko, edo prostituzio trametan, drogak eta horrelakoetan. Sentsazio hori ere zuek baduzute telesaiak ikusterakoan edo? Bai, oraindik bada oso estigmatizatuta dagoen zerbait da, ez? Eta sentsazio hori, eta ez sentsazio hori bakarrik leheno komentatzen eginen, uste Pakita Salas seriean gertatu zala, aktore bat erabili zuten transetzana, trans personai bat interpretatzeko, eta hor egon zen polemika. Eta eskatzen zuten trans pertsonaiak direnean trans izan daitezela, benetan. Karo, aktoretako batek esan dezan, bestela ere nahiko aukera gutxi dauzkagu perfilagatik, personaje oso konkretu batzuetan sartzen gaituztelako, eta orain gainera beste pertsona batzuk edo beste aktore batzuk hasi behar balima dira transen azalean sartzen. Eta karo, hor esatezun, non dago muga, ez? Lehengon Twitterre batek esatezun. Yo creo que los personajes homosexuales solo los deberían interpretar actores homosexuales. Eta nik pentsatzen hon, orduan zertako aktoreak baita ere, ez? Aktorezea beste batzuen azaletan sartzeko, baina transen planteamentu hori benetan oso mamitxo ere ikusitzaidan eta irutzea eta asko da hola horren inguruan esateko. Eta ulertzen dut beraien posizioa noski. Claro, bai. Bai, batez ere, kriston langabezia sufritzen dutela. Claro, Orduan, claro, azkenean lanak entzea aitzea. Bai. Eta gero gaina, deitzen diaten bakoitzen, ja balimadia pertsonaje hain estigmatizatuak. Drogadituak ez dakiz erreza ezula, jo. Eta gainera ez da inoiz alderantziz. Osea, emakume cis bat, badu transaitea, baina alderantziz ez da, orduan, claro. Bai. Tramposoa da, bai. Era bat. Uste dut Paco Leoni ere gertatu Bai. gintzaion La Casa de las Floresen egin zuen paperarekin, ez baita ere. Eta Scarlett Johanssoni, eta azkenean uste ezeskoa mantzula, baina bai. Bai, ze personajeetan? Trans bat inbertzun, Scarlett Johansson, eta, bueno, kriston movida eukizuten, eta azkenean ez esan zuen, baina jendeak kalera atera zelako, bai. Claro. Argi dago aniztasuna behar dugula, eta badirudi hor dagoela, baina adibidez 2015ean izan zen Viola Davisek irabazi zuen sari bat, emakume beltza eta bisexuala zen emakume baten papera egin da. Askotan esaten dugu, orain kritika eta publikoa normalean bat atoztela telesail hauekin edo zinemarekin, baino gero sariak ez dira ailegatzen, edo 2015ean izatea lehen da bizikoa oso gertu dago 2015ean ez da orain dana urrut ikusten dugun, hori ere, hau da realitatea, ez? Hau da realitatea, bai. Osea, gero ere bisexualitatea ez da popularra. Ez da popularra. Ez da guaia. Ez da guaia. Ez da popularra. Representatu dute gehienak dira, osea, LGTB-en gehienak dira, baina ez da popularra. Azkenean jendeak kokatu nahi zaitu. Kokatu nahi zaitu, osea, kiteke te kolokez. Eta bestela zea, zu lesbiana. Zerri bat eta ja. Zu bestela bai. Bestela zea biziosa bat. Baina, es que, a ver, hay piedra sobre mi propio tejado, baina es que gu ere izan gea fuertes, haiekin. Ez zera kokatzen, no te atreves a salir del armario, ez dakit, holako gauza pillo bat, eta ez da popularra, ez heterosexualentzat, ez homosexualentzat. Orduan, karo, ¿qué haces? Nik ez da bida hau eukidet, nire lagun gehiekin, ez haber oin eske, o bat o beste.
Claro. Erdin bai, ezin dezu bai. egon, nola ezin dezu egon, zer zuk esango diazu, gainea zelekutan egon behar Claro. duten. Eta gure artean sortu dira askotan eztabaida horiek, eta jo, askotan ari aldarrikatzen, zea hori ez, ez dakit onarpena da, edo inklusioa ez dakit zein dan hitza, baina gero askotan zen nazi eta ze tirano jartzen gehan, Bai. gu geu ere. Bai, oso binarioak gera, osea, pentsamendu oso binarioa daukagu da, bata edo bestia eta aukeratu inbiozu, bestela, hori. Bai. Zuk adibidez, Feel Good eta The Bisexual ikusi ezula komentatu zu, Luzia, ez dakit hor, egunerokotasuna eta nola islatzen da? Nola dituzu? Ongi? De bisexual bain dela pare bat urte ikusi neban, eta ez dakatola oso, baina bai notatzen zan tipia berriro, zala, zuzenaria, aktoria, begirada nolakoa zan, porque eske, gerratzen egiteit, bisexualen kasua, emakume bisexualen kasuan, sexualizatzen dute pilo bat, heteroarauak pilo bat sexualizatzen ditu, eta aldi berian ezintzea izan. Bakizu, orduan, hor, nik uste izan zen lehenengo aldia ikusten nebala tipa bisexual bat, sexualizatu gabe, eta bai, bere bizitza bizitzen. Osea, de bisexual zan titulua, baina ez zan hori bakarrik. Osea, como apunte gainea ez daukan kamiseta bat jartzen zuela more or less a woman. More or less a Gutxi gora woman. behera, emakume bat, osea, lo más. Lo más. Es que tipia da kriston rollazua da, tipia. Bai. Ikusi behar, jo, ez emate txokolan. Bai, hemen dikateako sekulako bai. zerrendarekin nahi ziren. Baina egia da, bueno, kolektiboko pertsonaiak beti etiketa eramaten dutela, ez? Zaila da, zaki, telesaietan edo zinean ikustea, badutela trama edo historio bat, eta trans dian pertsonak adibidez, beti horrela gorpuzten dituzte, ez? Ezin dira hortik atera. Arazoa hori da. Bai, eta historia hori da, eta fokua hori da. Ez da gertatzen edo gutxitan gertatzen da ezagezula pertsonai transexual honek arazo badauka eta da bere laguna hiltzera doala, osea, esan dut, ez, fokoa ez da bere laguna hiltzera doala, fokoa da pertsonai hau transexuala da. Eta hori, eskeze, hain lineala da eta hain aspergarria da azkenerako, beti horrela danean. Ni alde batetik ulertzen dut, bueno, errealitatean ere gatazka bat da. Bai. Eta nik lehenago komentatu dut aitzi berrik, ni horrekin kontraesanak dauzkat. Gatazka bada eta gatazka bezala islatu behar da, baina ere beste trama batzuk eman behar dizkiogu, ez? Beste imaginario batzuk. Bai, dimensio gehiago eukitzala pertsonai horrek. Noski dala trama badakigu zeinan errealitatea, baina dimensio bakarra eduki partez izan ditzala beste geruza batzuk. Nik uste hori asko zaberazgarra izango litzakela, inkluso trama printzipal hortarako ere. Bai. Ados nago. Osea, ekilibrio bat egon behar da eta posible da egitea. Ekilibrio bat egon behar da, gure errealitatea da, erronkak ditugula bizitzan. Osea, eta que no se puede negar y no puede hacerse una limpiecita. Eta ez da gertatzen. Bai, gertatzen da. Egunero pentsatzen zara zu gehia edo lodia, edo emakumia, edo queerra. Orduan hori egia da, baina ez zaitu definitzen, ez da? Osea, azkenean ez zaitu definitzen, ez du dena definitzen. Nik ura edaten dudanean ez du pentsatzen, soy gay, gordo, queer. Ibebo hau. Eta, claro, orduan, hori egiten dutenean zerietan, da pixka bat, como, nekagarria. Ez, baina gero badaude ereduak, azkenean. Baina, ez dute, nik beti esaten dut berdina, call me by your name, X. Call me by your name da kaka, bai. Osea, egiten guazin nahi zoragarria, ez da ez gertatzen. Nik aiatu zen momentu bat, non pentsatzen nuen iso. Osea, hain listuak zian. Ja, total, paso aparte. Elkarrizketa horiek, eta aizu, jazta. Claro, baina, bai, hor badago, eta era da, geia, Luka Guadagnino. Bai. Baina, ez dakit, egin nahi zuen zer hor de, hori, como que no pasa nada, eta niri hori ez gustatzen bat ere. Osea, ez da konfliktoa, drama bat izan behar, baina hor dago. Eta hau zan, en los 80, uste dut dala, zala, Italian, hostia, hombre, hola, con esa tranquilidad, ¿sabes? Bicicleta. Claro, es que hori ez da gertatzen, eta nahi askotan esaten dut, adibidez, eredu bat jartzen asko,
Timote Chalameten pertsonaia, eske nik ez dut bat, gay bat ikusi hola. Con esa seguridad en sí mismo con 15 años, tío. Es que... O sea, daukazu pastel bat zurekin, ez dakizu nolakoa zean, o sea, daukazu un conflicto brutal con el resto de la sociedad, etcétera, etcétera. En los 80. Baina frantsesa da. Berdinda, o sea, ez dakit, frantsesa asko ez ditut ezagutzen, baina me cago en la leche. O sea, orduan, claro, importantia da, ez dela ardatz bat bere pertsonaiaren garapenarako, baina bere pertsonalitatearen zeozer, edo bere bizitzaren zeozer, markatzen du, ezta? Orduan hori ekilibrioa, hor dago ekilibrioa, bai. Ez, no sé, Bai. Bai, argi dago, 11 korapilo ditugula buruan. Lehen Luziarekin hizketan, Elisabet Dubalen hitzaldian lehen gogunean berak esaten zuen, bai, ni trans naiz, bale, eta horregatik aktivista, bueno, erretzaia ere banaiz, beraz, nahiago dut erretzaileen aktivista izatea. Bueno, pues, zure buruan baduzu hori, lodiga naiz, txuria nago, ezakitze, eta oraindik zenbat estereotipo edo zenbat pertsonai igual ditugun. Aurrera egingo dugu? Edo, ze? Gertatu... Ez, aurrera egingo dugun telesaietan. Vale, markatu, Aldatuko gara, ez. Nik ere hola ulertu dut. Hemen moderadora zuzea. Claro, bai ez? Bai, aurrera egingo dugu, definitivamente, baina, bueno, o sea, ezin diegu utzi que hagan lo que les dé la gana, O sea, como con los ojos bien puestos también. Bai, hori da, relajatu gabe. Bai, hori da. Bai. Crossoverrera bueltatzen bagea hemendik 10 urtetara, aldaketa Bai, mesedez. egongo da, bai. Espero. Espero, bai. Eta errealitatea eta fikzioa, komentatu dugu solasaldian zehar, baina nola ikuste zute, fikzioa gure realitatea islatu behar du, ezitzeko balio behar du, horren zakit ondorio izan behar du, nola ikuste zute zuek, ze askotan, jende askok esaten du, bueno, telesaiak entretenitzeko eta punto. Bai, baina, bueno, izan laike entretenigarria eta esitzen eta elikatzen zaitun zerbait, eta ematen du entretenimendua dela McDonald's, ez? Osea, izan litzateke entretenimendua da ona eta bueno, eta dibertsoa, eta bai, eta netzat fikzioa islatu behar du errealitatea, baina leheno esan dudana. Beste mundu batzuk imaginatzeko ere gaitasuna eman behar du. Bai. Eta zinemarekin aldea ikusten aldezute. LGTBIQ kolektiboa hor, presentzia handiagoa du, ez? Zezuek ere hor, zineman ibiltzen zaiatela? Bueno, bai, zinema zaharragoa da. Orduan, bai, nabarmena badago. Gero, serien gauza hona esan dut, azkenean pertsonaien garapena komplexuagoa izan aldaiteke eta korapilatuagoa. Orduan, bueno, aukera badaukate hor, ez dakit, akatsak ondo egiteko, ez da? Zilosai. Bai, nik zinemaren kasuan daukat pelikula bat oso barruan sartuta, eta gaina oso lotuta dauzuk esan zuenan harira adinaren kontuarekin 80 egunean, derrepente nik eskertu nun pila bat bi emakume helduen historia bat izatea, bat gaina oso landa eremukoa zen, baserrikoa, eta iruditu zitzaidan ohituta gauden leku hortatik atera gintuztela, ez? Osea, beti igual egia da ohituta gaudela, eta gehiago gai hauetan, lesbianismoaren kasuan, pertsonai gazteagoak dira, edo urbanitagoak, edo ez dakit nola esplikatu. Eta derrepente niretzat izan zen, ostras, kopeteko bat bezala, bi emakume edadetu adinekoia eta bat baserrian bizizena. Eta bueno, derrepente hor sortzen zen harreman horrek, hain ondo islatuta zeon gaina baserriko emakumeak bere gizonarekin zeukan egunerokotasun hori. Iruditzait hori bai dela, errealitate oso bortitz bat azaleratu zutela, eta hori pantailan kontatzea, zinean kontatzea, iruditu zitzaidan netzako maixulan bat. Orain arte ikusieten pelikularik potentenetakoa niretzat. Egia da, Moriartiko lagunak. Ondo. Ez dut ikusi. Moriartiko lagunak. Ez beraiek egindakoa, 80 egunean ditzen da pelikula.
bai, filminen baduzu, ikusi alizateko. Zuk zineman Luzia, nola ikusi duzu asuntoa? Hobeto? Jo, ez dakit. Baiet esan nahi dut, baina ez dakit. Ni printzipioz, gizon heterosexual protagonista duten pelikuletara ez naiz asko juten. Orduan, nire ikuspegia benetan ez da... ez dakit oso... Bai, ez Sexua dakit. gehiago landu behar da, eta erakutsi. Zer gertatzen da? Zergatik onartzen da hobeto violentzia sexua baino. Baina hori gertatzen da denbora guztian, eta onartzen da, ikusleek identifikatuko direla gehiago. Mafian lan egiten duen errusiar batekin, pertsona LGT batekin. Bai, eske oso fuertia da. Eske, hostia. Eske oso fuertia da, bai. Osea, ikuste ditugu eredu oso, lehenko gunean zaten nire lagunei, zergatik jendia onartzezu identifikatuko dela gehiago con Jar Jar Binks o con Yoda que con un gay o una lesbiana o transexual, benetan. Hori da distantzia? Pues hori da distantzia. Gizartean ere, erronka luzea da. Bai. Desioa askoz ere kapatuago dago gorrotoa baino, eta pentsatzeago da tristea, Baina bizitzarrean ere gertatzen da, desioa ez da errex ikusten, hasita harreman monogamoetatik, ez? Beste inor desiatzea edo beste inorekin harreman sexual bat izatea zure bikoteaz kanpo, krimen bat da, eta alderantziz, gorrotoa egunerokotasunean oso errex sartzen zaigu eta ondo ulertzen dugu. Eske beldurgarria da hortan pentsatzea. Totalmente. Orain bai, solasaldiarekin aurrera egingo dugu. Eta